Anoetako udalak euskara ikastaroak eta 2011ko argazki lehiaketa jarriko ditu martxan. Euskara ikasi edo hobetu nahi duten anoetarrek herrian bertan egiteko aukera izango dute udalak eskainiriko erreztasunei esker. Izena emateko udaletxera joan behar dute interesatuek 9:00 ordu batak bitartean. Gainera, udalak euskara ikasteko diru laguntzak ematen ditu eta baita matrikulak ordaintzeko erreztasunak ere. Informazio gehiagorako euskara zerbitzuan galdetu dezakete interesatuek. Argazki lehiaketari dagokionez, anoetan erroldatuta daudenek hartu ahal izango dute parte, bakarka nahiz taldean. Gaia ireki izango da eta gehienez hiru argazki aurkeztu daitezke. Argazki bakoitzak bere tokiko lelo, espresio edo esamolde jator bat aurkeztu beharko du. Argazkiak udaletxean aurkeztu behar dira urriaren 26 baino lehen. Udalak 8 argazki sarituko ditu. Sariak 50 € argazkiaren egile edo taldeari, edo udalaren 2012 urteko egutegian ateratzea izango da. Argazki irabazleen aukeraketan, herritarrek ere parte hartu dezakete bozka sistema baten bidez. Argazkiak polikiroldegian jarriko dira ikusgai.